Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egon Harria saiora, gaurkoan lanerako tresnak izango ditugu hizpide, eta, sarrera gisa edo aipatuko dugu, baserria askotan estereotipo jakin batzuekin lotu izan dugula, eta zabarra esan da bi idea etorri daitezkela, ez? Batetik eskuz beti egin diren bezala egitea gauzak, eta bestetik erabat mekanizatuta, robotizatuta dagoen industriarekin lotu daitekela. Gaurkoan lan etnografiko batetik abiatuko gara, Oñatin tresneriaren gainen egin zuten lan batetik, eta bertan bildutakoak 6 pilo egiten dion gaurkoari. Horretarako Aran Sagartzazu dugu gurekin, ongi etorri Aran. Eskerrik asko. Hemen du gainera egindako lanaren zatitxo bat, atzo etzi Oñatiko kulturrondare etnografikoa bertan ibili intzen, iere lanean, eta, hemendik abiatuta egingo inau pixka bat elkarrezketa, baina lehen bizi, lan etnografiko hau nondik abiatzen den edo zen motivazioetik egin zenuten? Clara Larrusea nire lankidea izan zunan, eta neu abixak antropologuak gaitun, eta 2021an okurri usakun, holako lantxo bat ikia, herriko ondare material eta igigarrixea katalogatzeko, hau da, objektuak aztertzeko. Datu bilketa lan handi bat, eta naizta ondare materialean zentratuta egon, ahosko ondariak edo ondare inmaterialari garrantzia emunaz, ezta? Nagusiei elkarrizketak eginaz, objektu horiei buruzko informazioa jasotzea, eta ez bakarriko objektuei, baizik eta atzien dagoen landanari buruzkoa ere bai. Zenbat denborako lana izan zuen 2021 batean hasi, eta noiz arte edo? Urte hortan danien ziar. Hasieran hitzaldi ziklo bat, gero formakuntza eguntxo batzuk, pare bat, eta bolondrez talde batekin gero udaran, abuztuan ziar, ibilitzunan, etxe datu bilketa hori iken, eta gero, negu alde hortara, datu base bat sortzen, dana digitalizatzeko. Eta konparazio txiki bat eginda asko aldatu aldeitun tresneriak egindako lan etnografikontatik gaur egunera, edo ze ikusi duzue? Bai. Hombre, gure helburua hori zunan apur bat, ez? Nolabait, herriko antzinako bizimodua edo etenaldi bat jasan duen bizimodu bat jasotzea, beraz gaur egungua ez dena, eta ikusteko bide hortan zer galduan edo zer ezberdintasun dauen eta zer berreskuratu liteken. Bazegon zerbait berreskuratzeko? Gauza asko. Bai. Ez bakarrik lanak edo ez dakit nola esan, ez? Igual barazki variedade bat, ez? Baizik eta prozesu batzuk edo incluso balore batzuk ere bai, ez? Lana egiteko moduak edo zer baloratzen den nola eta zergatik. Lan egiteko moduak eta batez ere lanak lotu izan daizkin hau askotan generoarekin eta genero rolari dagokion lanak esleitu izan ditun, tresnak ere bai? Alegia, lanerako tresna horiek baditen loturarik generoarekin? Lanaren banaketa sexuala asmakuntza zarra don, eta bazegoen bere izketa bat, nabarmena, batzuentzat edo bestentzat, emakumentzat edo gizonentzat, nolabait esleituta zeuden lanak eta incluso debekatuta zeudenak edo tabuak eta holakoak ere bai, pixkat feminidade eta maskulinidade eredu batzuekin bat zetozenak. Gaur egungoarekin antzekoak, baina gauza batzuk aldatu dira zentzu hortan.
Baina bai, lengua ere gizarte patriarkalasunan guztiz, eta horre ditun lan banaketa batzuk edo baita zentzugabeak edo dirala iruditu zaizkiunak guri gaur egundik, ez? Adibidez? Dago adibide bat, ez dakile zuek erailken desu, baina da lerakoa. Da oso tresna sinplia, da makiltxo bat, eta normalen esaten du helduleku bat edo, ez? Jo ezagun, adar bat, makiltxo bat, bere adarrakin. Hori moztuta, pieza bakarrekoan, eta hori biltzen duen lurra zulatzeko. Baratxuri sartzeko, edo hartalia sartzeko, edo dana alakoa, ez? Azakiak eta asko, ez? Asko jorratu gabeko. Bai. Izaleke hortako, Eta orduan, baserri baten, satzanan gizonezkuendako lehakuak eta emakumiendako lehakuak. Eta berdina zitunan, baina separaute satzanan, ez hau, honek emakumien lehakuak eta honek gizonezkuenak, eta berdinak batzunan makila gainean beste bat ola ziarka hiltze batekin lotuta, eta gizonezkuena. Haundi txugu basunan, igual eskuan, tamainua, ez da txakinat. Baina, honek etxakon zentzu askorik, ez? Eta banaketa horrek. Eta gero lanetan, bai, baina, badakigu, igual, geixau oituta gatzan emakumiak gizonan lanak iten ikustera, eta ez hainbeste gizonak emakumien lanak iten ikustera, ez? Eta hor, gure harridurarako, ikusi gizonan, gizonek josi egite zutela adibidez, ez? Gantxilua egiten nahi. Gizonezko hartzai asko, kaltzak egiten zituzten, gero saltzeko, nobiltzeko eta saltzeko eta bebai. Eta gizon bat gantxilua egiten, ez da egunero burura etortzen xakun eredu bat, ez? Eta galdu inana, adibidez. Gero tresnak aipatu dituen, ez? Nola, genero edo sexu banaketa bidezko lan horri dagokionez, eta tresni dagokionez personalizatu zitezken, norbere gorpuzkeraren, indarraren, arabera jarri, edo gehiago egin izan den badagoenera egokitu eta kitxo. Era bat, guztiz personalizatzen zian, edo berdin da gorpuzkeraren arabera, edo gustuaren arabera ere bai, edo inkluso norbere izena ere bai, guk azkenean ez bakarrik tresna, baizik eta jantziak eta beste gauza asko ere katalogatu genituen, da orduan, adibide bat jartzearen gorpuzkerara egokitzen den zerbait izaten da, segak irtena, ez? Segak irtena, luzera orokorrian pertsonan alturaren araberakoa izaten da, bai, txikiagoak motzagoa, eta heldulekua. Da heldulekuak ematen den informazioa erabiltzailearen eskuaren neurrixena. Eta topagu izonan sega bat bereziki luzia eta heldulekua nire bi eskuelako bat, eukan bat ematena, ez? Eta horlako ikusten txun aprobat neurri aldetik eta horlako berezitasun batzuk, segak eurape bai, sega agua edo, ez? Burua mosten dauen horrixa, eskuma harakua eta eskerrerakoa. Osa, eskertixentzakua. Gaur egun igual hartazixeak eta beti biltentxun eskerrak esaten, eskumako zaila da mozten, egia da. Bai, dana eskumako entzatin ja dago, ez? Eta eskumatixeten zaten. Eta, bauzen olako eskuma eta eskerra eta olako batzuk. Eta gero, apaindura edo apaingarriak, betidanik existiu izan dian gauza dia, eta orduan gauzak apainu itxezian, bai, dekora itxezian, edo egurrezko tailatxo bat, ez? Daukan gaztaontzi bat, edo gauza horlako asko, edo adibidez, txantria, hori oinatiko hitza da, baina da linuzko alkondara luze bat, ez? Belaunetarainokoa, hoxe bitena baina espitik, bai gizon da, bai emakumek, eta hori, zela barruko erroparik ez, behin erabiltzen orokorrian, beste barruko erroparik, hori izan,
barruko erropa funtzioa ikene bena bai, ez? Orduan, nahiko gauza personala izatezan. Eta askotan, izaten ditu pertsonaren siglak edo izenan inizialak. Hori da. Gero, lan hauetaz eta hitz egiterakoan pentsatzen dut askorekin iraganaz edo hitz egin behar izan duzuela, edo, nahi gabe ere pixka bat beste gare batzuk ekarretakoan, baserritar horiek hauetaz nola izaite zitenan, nostalgiaz, nekez, ilusio batekin. Danetik, maitasunez, nostalgiaz, nekeaz, amorruz, poses, aserrez, danetik. Egixadon eta baxan eredu edo, romantizismo moduko bat, ez? Baserriko gai horren inguruan, baina bi ereduen aldaketa hau bizi izan xon gentian, bizipenak ezin jun zalantzan jarri, ez? Eta etxan eredu bakarra, esatzen bakarrik romantikuak, ezer jakitea gure ez dauen gentia be, baxan, orokorrian nekazaria izatea, nekagarria zala, garbi da. Nekezaria, esan zen den. Txakinan loturia dako edo, ez, benetan, baina, bai, hori baxan. Eta gainera lan asko itxen xonain, eta gero, basatzen, botere ekonomikoak eta sozialak eta politikoak ez, eta zela gainera beste batzundako lan ikene behin lan hori dana askotan edo zergak ordaintzeko, edo errenta ordaintzeko, edo izaten zan uste hori bebai, ez? Hori ez da gustagarria. Baina beste alde batetik baita kritikoak ere izaten jun. Oso kontziente ditun gaur egungo gauza asko ez diala lehen hauko maukuak edo kalidade aldetik, asko hitz egiten dute lehengo gauzen usainez, zaporiaz, edo batez be, pixkate elikadurara joan da, ez? Baina edo nola taldean bizitzen ziren askoz gehiago, ez? Beti taldean orokorrian pobriak zitunan, bai? Baina asko esaten zionain pobre baina posik. Eta horroinatin jazteko esaldi bat izan zunan, Andra batek esaskon, gure etxe pobria burgos baina hobia. Eta idon neko erakusgarrisa garai hartako bizimoduana, ez? Zela bait gaur egungo balore edo bizitzeko modu batzukin baino lehen gustorago bizizian. Horrere egon duen pentsatzen dinat, eskutresnak eta mantenimendu hori egitera eta bultzatuak izan zitunan, beste aukerarik ere zutelako, ez? Batzutan ematen din aukeratua dela eta kasu batzuetan izan ziteken eta ondare bati eutxi nahia, baina beste aldeatetik ere agian euki ezkero erabiliko zutela arrota bat hor bat, baina ez zeukaten. Eta horrek bultzatze hau hori garatu behar izatea, ez? Bai, eta gainera aldaketa teknologiko horiek askoz motelaua zitunan. Orokorrian auzoko batek igual ekartesonan, hola, geixen eukanak eta gero danak ari eskatu, edo danen artien bat erosi, eta hola asko egiten zitunan, haize errotak, garia garbitzeko makina haizesko horiek eta askotan auzoko bat izaten zen bakarrik, ez? Eta hori izan nobedadia edo baina hori aldaketa teknologikoa motelau, askoz motelau polkixo motezian, bai. Energian gaia, bolo zebilen, pipilian zebilen gaur egun, etorkizunean izan zezaketen garai bateko tresna hauek, jakintza mekanika horrek izan zezaken erabilerarik. Gaur egunean, espero dut baietz. Espero dut baietz, eta etorkizun baten be, espero dut baietz. Batek esan xonan oin dela urte batzuk, ongi etorri krisi, ez? Eta, sistema honek faia iken dauen momentu horreikan, guk gure eredua sortzeko aukera moduan aprobetxatu bihaitun, eta bai tresna horreik, eta baita horren atzian dauzen jakintza mekaniko, edo
bestelakoak be aprobetxaiteko aukera badon. Balitxo, bueno, edo, ez dakit, gizartien harremantzeko modu asko be galdu dira, kolektiboagoak zianak, eta ze esanik ez, norbera bizidan lekuan bizitzeko modu hori ez, gaur egun bizi gaitun edo zein lekutatik aiautako edo zerrekin edo txakina zela esan ez. Ez gaitun bizi guraldizan arabera edo ez da askotan gure ingurua irakurriz edo behakin bat egin da ez. Ez dakiz zerri pendiente. Gauza asko galdu itxun eta tresna asko be erabili asko itxun. Oin, baldin izan hemen entzuten pertsona nagusiren bat edo txekinat, baserritarren bat tokauxakona lan honek danak eskusikia azarre ongonekin. Zango joan, bai, oinatzea zegan hasiko aiun dana, eta izarre ez da. Nik ulertzen dut, ez nahi izatea, benetan neke fisiko handixa eskatzen dau kontu honedanak, baina, ez dakit, burura etortzezat Kubako adibidez ez, blokeo ekonomiko bateatik azkenien sortu dauen elikadura sistema, elikadura begira ez, elikadura sistema hori dana, izan dela ez zegoelako beste aukerarik edo ongarri kimikorik edo erregai aldetik hornidurarik eta eskuzko lanakin eredu duin bat edo lortu dute, ez? Eta euren helburua dana azkenien jendeak jatia, ez negozio baitia. Gu beste leku batera begira bizi gaitun, baina nik personaliki Kuban ikusi nebena gustau xaten. Batzuk ez da bai lagurako atzea idixakin zouan ebiltzea boltaitzea, ulertzen dut bai. Bueno, agian bada berreskuratzea ez, zen mundutan eta inguruari begiratzeko joera hori, horren baita bizitzeko ez da kontua lehen biziziren bezala bizitzera, baizik eta gaur egunen bizitzea, baina logika baten barruan eta aldik eta modu jasangarrianean esango du. Bai, hori da. Eskutresnez eta arituta eta motorizatu gabeko hauekin, aipatzen den beste kontua da izaten den, mantenimendu errezagokoak edo zirela edo zentzu horretan autonomiatik gehiago zutela, norbere etxean mantentzeko moduko tresnak izan zitezkelako? Bueno, etxo nahi gasolinaik bihar, txekinat. Baina, horrere, gaur egun adidez, trakziorako traktoriak, motordunak erabiltzen ditun, lehen igual animaliak, ez? Edo pertsonak, gube animaliak gara, baina beste animaliak. Horrek bako bere mantenimendua eta bere gastua edo ez dakizela esan, ez? Baina, orokorrian, bai, mantenimendu gastu gutxiago eta habilidadia eukieskero edo ezagutza eukieskero sortzeko be, edo lortzeko materialak be, bai, askoz sinpleagoak neurri baten. Gero horren atzean jakintza asko dago, edo zein makilak ez da banixo aizkorak irtenak itxeko, edo forma bat egun biseko, edo modu baten zaindu behar da sortzeko, ez? Baina, gero be egisa da, sega pikatzea erresa da, baina ondo pikatzea arte bat da. Bai. Eta, pixkat ezagutza horrek galtzen doiaz, bai, ez? Oin hasiko baginen sega pikatzen, igual sega pikatzen aurkituko dugu norbait esplikauko eskuna, baina adibidez linua egin nahi baldin badugu, ja ez daukagu zein galdetu. Ez daukagu zuzeneko testigantzarik. Orduan, pixkate mantentze lan edo tresna hoiekin lan egiteko aukera ere geota zailagoa da neurri baten. Lan honetan ari zinetela eta baserri galdezka izketan ari zinetela, bitxikeriarik edo tokatu zaizu ez, da izen aldetik edo... Izenena, hizkuntzana, orokorrian oso gai potentia hon. Horra beraztasun izugartxea xan, eta hor bai atzera pauso handixak
Muntxu nau, ez bakarrik tresnan izenetan, baizik eta prozesuenetan bebai, edo berdin da, gauzen deskribapenetan, adjetibotan, gauza askotan, iztegi asko galduxo nau. Eta, bueno, txakinat, bitxikeria galdetu don, eta ni asko kordeikenan, hor besan hitz bat, trikitrakuak, ez? Eta guri Andra batek izen hori emutetxan, guk gaur egun esatetxan, bueno, igual, euskera esan ezkeo astuak esango gizonan, baina kaballetiak, bai? Gau gainen beste tabla bat jarri eta hola izaten don. Eta, bueno, hori zunan, etxakina xabinan esplikaiten, euren eskontzako bazkaixa ganbaran zela inzan, jende pila batekin, eta hortarako, ez? Trikitrakuak jarri, eta gau gainen beste hol batzuk, eta ez da izen bate 50 pertsona, eta ez da gizan. Eta, bueno, jaso gizonan hitz hori, ez? Trikitrakuak behitu ez etxon hau erabiltzen gaur egun, ez? Eta, baina gero beste baserri batean fangitzunan, eta trikitrakua zunan beste gauza bat. Eta azkenian gero, eta gizonan konklusioa, xakon onomatopeikua don, izen onomatopeikuan mundua oso bolina, baina xakon hankakin lotura bat, trikitraka edo holako zerbait, baina honeik erabiltzen zonain orokorrian katxarro esateko. Osea, trikitrakoa, bai, hori, traste hori. Edo zer gauza. Bai, hori, gauza hori. Bai, hori kuriosua moan don, eta, bueno, milaka izen ja galdu ditugunak, ez, guk koladori esate hau eta zarrek iragazkixea, ez? Eta guretzat, iragazkia esatia, euskera batu formal hortakoa, badon, txekinat, ez tarrexan korapilo bat moan ikindon, ez? Iragazkixa pasaukostazu, ez? Txoskun urteten. Baina, bai, hola erabiltzen zonain eurape, ez? Eta, gero, netzat politena edo, don, aditza, zuek jo esango zuen? Jo, lehen gauza denak egin zitunan, lan danak zitunan, linua erropia hartua sagarra mantendu da igual, ez? Adarrak ez? Zunan oso aditz oinarrizkua, eta oin askotan, gero eta espezifikaitera egin du, lan hori espezifikatzera moan, eta etxon hau askotan ondo erabiltzen, ez? Moztuta ebaki, ez dia gauz beha. Lehen erabiltzen zuen, eta oin, faten gainoen, igual moztu esatexon hau, eta berez don ebaki. Beti oinarri xan, eta literalki gauzak iten zitunan. Eta, bum, hostia limpia. Gero, hostia horren, ez dakit, atzian dauen teknika edo gorputz habilidadia, don beste arte bat. Baina, iten zitunan. Hor, bi belaunaldi elkartzen zineten, elkarrezketa horietan, zuen adinboltakoak edo gure adinboltako jendea eta helduagoa horrela egongo zunan, ez dakit, arrakalaren bat edo anekdotaren bat bilduko zenukten. Asko. Baina, bat etorte xatan burura, gebitzanan, normalin izatezunan, fitxa bat egiten gizonan datuak beteteko, ez? Eta bakoitzak hartzen zonan objektu bat, zenbaki bat egiten zonan, eta zibizunan, honek zela xakon izena. Eta zunan muturretakoa. Muturretakoa eta zetako donna. Beixa mendian eukiteko. Beixai, ez? Zurrian lotu, eta mendian hartzeko. Eta galdera egiten bilen, bolondreza, eta alako bat esatetxan baserrik jarra. Baina eudakon baina jarrikia, eta xakonan pirsinoa. Septum. Hori don, Bartzelonatik eta horri don moderna hori. Eta, barre batzuk ingizonan, ez? Beixan muturretako xakonan jantzia beak. Tresneta zari garela, eta ikusten genuen pixka bat, garai batean ezinbesteko izan urala hori mantentzea, eta gainera sektore pobreenak edo erabiltzen zinean herramienta tipoa dela,
Baina gaur egun, hori nola sartzen den, alegia, gaur egun tresna horiek lortzea garai bateko, bueno, ez da erraixa zen, baina gaur egun horiek lortzea zenbateraino den zaila, garestia agian, ez, horlako relikia bezala gorletzeagatik, ez direlako egiten ez, industria minimo bat ere beharko egiten, gaur egun zertan den tresna horien bizitza? Orokorrian egisa ekoizpena asko bajaudala, erabilera bajaudalako baita, normalian tresna motorizauak erostera joten xon hau, eta produkzioa gutxi hauela, txakin ezela esan. Banaztaginak usteot bi hola, ongo diala ez dakitxe, nahat esan, etortu izaten burura Gipuzkoan bat eta Bizkaian bat. Eta gu mundu ontan egiten gaitun, eta beti egiten gaitun galdezka eta hola, eta oso gutxi. Orokorrien beste gauza batzukin bai, igual gauzaren batzuk mantendu itun, txekina eta txurrak, diokan igual erabilera gehiago xako nahi gauza batzuk. Lortzeko zailak, pixkat proportzioan doia edo batera xoian horrekin, lortzeko zailauak, eta gainera segun ze lanetarako, oin fansatez, linua lantzeko tresna bila, erosi ez tozu ingo. Inbiakozu ez? Eta zein eta zela be, igual eredu zahar batzuk hartu biakozu, eta askotan ja jo biozu isa, ondarian katalogotara, ez? Edo baserri zahar bateko ganbara batera, eta identifikau eta kopixau. Eta garestiak, hor dau mafia bat kolekzionismoan eta rollo hori, ez? Antiguedadiak eta hori, restaurau itentxu eta hori, baina eta askotan dekorazioerako helburuak insaltzen txun, eta tresna asko zatzen, hor. Eta bestela, bigarren eskuko asoka batzutan, eta hola, parraldien da basatzen batzuk, eskutresnak lortzeko, birbikinak, eta holako gauza batzuk, azkenian gaur egunean leku honetan etxan elektrizidadia. Eta orduan, argin jarra falta danian agarketan txun gauza honeik, ez? Eskuskuak. Eta, basatzen hola kasu batzuk. Baina, orokorrian, igual garesti xau, eta horrekin batera, langintza horreik bebai, esatzen asko, baina, aurrekoan esautu nixonan bebai, bastan aldian, xan zapata konpontzaile bat, gaztia, gure adineko bat, esaten nixonan, honek hori bide hori aukeratu baxon, badauelako izango, honez, da, zapatak konpontzen jarraitzen diala, jakitia don berri politxa. Zate, guk etxon hau zapantai konpontzera eramaten. Generalian, barrixak erosten txun hau, eta aurrekoa bota, eta gaina askotan zahartu baino lehen, eta balore horrek dako. Eta hemen, basatzen, holako ekoizpen batzuk, edo konponketakin lotutako gauzatu mantentzen dianak, baina galtzen, bai. Etenaldia hundixa da hortartian. Eten hori pixka bat txikitzeko edo lantzen juteko erakutsi egingo dugu, hemen dago liburu bat. Ez dakit, nun eskura egon daiteken edo, Zuraski kultura etxe eta liburutegi askotan egongo da. Oinatiko liburu dendetan baixan, elkarren alen bat o beste gehatuko don, karo, ez don liburu bat, ez don partida hundixa eta atakua, Euskal Herri maiako erretzet, eta bestela geuri eskatu eta ni baxako nate, kajapare bat etxean da. Aipatu dugu lanaren izena atzo etzi oinatiko kultur ondare etnografikoa dela, baina hori liburuarena duen. Zuen proiektuak beste izen bat zeinan, Erreusak izena, okerrazpanion. Erreusak jarri ditzanan izena, ironia puntu batekin edo, erreusa da, errefuxa edo ondatuta gona esertarako balio ez duen zerbait, ez da guk azkenean gura gizonan, balixo horreik edo bizimodu hortako gauza asko jaso, gero zabaltzeko edo berrerabiltzeko, albaldin bada, ez? Orduan, ja pixkat erreusak izatiari utzi ikentxa nahi, tresna horreik,
Eta, bueno, berrerabili edo berreskuratu edo errekuperau nahi dituenentzat, oinarri bat izan leike bai, ez? Hori, gutxienez, balixo bat emun. Erreuz hartzen dian tresna edo gauza horreiri, eta ez bakarriko objektu eiri. Baizik eta garai hartako, pertsonairi errekonozimendu bat, eta bizimoduei ere bai. Errekonozimendua, eta zerbaitek balixo bauzku gaur egunerako, jaso baita. Birbaloratze horretan, gaur egunera egingo dut salto txiki bat, zu egun, lore zaintzan ari zelako lanean, eta pentsatzen dut ez duzuela hemen agertzen diren material sorta erabiliko, aipatu ditugun motorizatuekin eta ibiliko zaretela, edo? Bai, gure laneko lokalian etxan aizkoraik. Eta podan ibiltzen gaitun, eta ibiltzen gaitun adarrak entzen errepidetik eta etxan aizkora bat. Eta atxurrak gutxi. Eta izango ziten hankabida ikusten duen posible, gaur egungo lanak tresna hauekin egin alizatea, edo... Bai, han aizkoratxo bat etxan zorra, Ez zunen egongo, ez. Baina, maitxek inat, oin ostruak entzeko sopladorak erabiltzen junez, izia ordezkatu xo nau, putzileko makina isako nau, eta la estremotan moa izan asuntua. Eta, etxekin. Aran, eskerrik asko gurean izateagatik, alako, eskutresnen gaia pixka bat lantzen laguntzeagatik, eta izango inau elkarren berri. Eskerrik asko, eta eskerrik asko gauza hauei baloria mutietik. Eta entzule zuei ere eskerrik asko gurean izateagatik, badakizue gaurko saioak, gainerako egunarria saioak bezala, bizigaratzea.eus eta argia.eus atarietan izango duzuela ikusgai, eta horren atarrilar arte agurtzen zaituztegu. Ongi izan!